Proiektuaren helburua da Euskadiko portuetan dauzen arrantza modalidade batzuk eta Euskadiko jentik arrantzan dabilen modalidade batzuen modalidade batzutan ikusi batetik sorrera, horren arrantza modalidadeen sorrera zein dan, nondi datozen, gero ze evoluzio ikusi dugun azkanengotak urteetan eta azkanengoz ikusi arrantza modalidade honen ze etorkizun dagoen ero ikusten duen. Nire izten jat esperientzia hona ala, hau launak inja ikusi, erakin batun, da hemengo esperientzia oso hona topaten dut. Nire asko interesanti guztaz da hau, porque ni lehenbiziko aldiz torna izuna, da asko guztaz ez da. Bai, nire laun handi jakin, oin ondoren hemen bat naiz, da posi nago. Proiektu hau bai da geure omenaldi txikina bada, omenaldizea itxasoko jente bateri, gerrosteko sasoia bizizian da bena nahiko saso gogorrak eta omenaldi txiki bat. Ikertuko zen arrantza modalidadia doze bai bajurakuak zein alturakuak. Alturakuak dira Frantzia kostan eta Gransoletik dabiltza zen arrasteruak, sapo, ilarra zein lebatzetan. Atunero kongeladoria gero, atunero kongeladori praktikamente munduko itxaso guztietan dozenak, eta gero bajura aldarditxik dagoz atunetia bai kasan zein beita biziagaz edo galazian, eta saria ero traina antxoatan. Da gero bai baita sareinen biharra jorratungo.